Arratsaldeon, gaur Herri San Ferminen ekimenaren egun haundia dugu Iruñan. Eta naiz eta aurten txosnarik ez egon, San Ferminen herrikoien aldeko aldarria kalean da. San Ferminak, euskaldunak, ekologistak, feministak, herrikoiak, parte hartzaileak, antikapitalistak eta bereziki oso anitzak. Horrela dira guk nahi ditugun San Ferminak. Gaur Herri San Ferminen eguna ospatu nahi dugu. Aurten ere ezin izan dugu egunero plaza bat izan, baina bueno, gure alternatiba izan da egitarau guztia egun bakar batean kontzentratzea eta hori da gaurko eguna. Gaurko eguna Cara al Sol. Cara al Sol, bai. Bai, egun gogorra izango da, baina bueno, eguzkiak beratuko du, baina uste dugu guk eta jendeak gehiago beratuko duela plaza hau. Zein da gaurko menua? Ba, gaurko menua da entsalada bat, hor daukazue. Darama letxuga, tomatea, tipula eta gero remolatxa eta artoa eta olakoak. Eta bigarren platerra eta nagusia, ba, paella. Postrerako? Postrerako nik uste zuzenean kopa dagoela. Ja, San Ferminetan zuzenean kopa. Sorbete bat ere izan zitekeen, ez? Izan zitekeen, bai. Baina kasu honetan patxarana eta listo. Menua aukeratzerakoan kontutan hartu duzu zerbait, irizpideren bat? Dena. Veganoa izatea, zeliakoentzako ere, zeliakoek jan dezakete ere, zein tolerantzia gehiago daude, baina printzipioz dena dago aurreikusita. Zer moduz duaz prestaketarekin? Ba, oso ondo, daramagu goiz osoa entxaladak prestatzen, paella prestatzen, eta oso ondo, jendea etorri da laguntzera. Zer aldarrikatzen duzue gaurko egunarekin? Bueno, gaurko egunean aldarrikatu nahi duguna da San Ferminak zerbait balin badira, direla jai herrikoiak, iruindar guztiok egiten ditugunak, eta beraz, iruindar guztion parte hartzea ezinbestekoa dela jai hauek aurrera eramateko, ez? Eta jaio hauek geroz eta herrikoiagoak izango dira, geroz eta parte hartze handiagoa baldin badago. Bueno, ba, niretzaia antolak eta mota dela auzolanaren bidez, eta hori ja oso herrikoia da eta oso gurea. Niretzako honen presentzia oso garrantzitsua da, azken finean gu ere San Ferminak disfrutatu nahi ditugu, gure espazioak eduki, zaila izan da egun hau lortzea, ez digute erraza jarri, baina hala ere lortu dugu. Ba, hori da, nik uste badagoela pues beste San Fermin batzuk, beste jaieredu bati eusteko gogoa, ez, eta egongo dela debekoen gainetik. Lehen aipatzen genuen, Ibarrolak ez du oso errez jarriko, ez, ematen du? Bai, zaila dago, geroz eta zailago daukago, baina egongo gara borrokatzen eta seguru lortuko dugula. Nago oso iritzi pertsonala da, baina uste dut Kristina Ibarrolak on egingo duela Enrique Maia. Bueno, ikusita gertatu dena Herriko Tabernarekin, uste dut ez dagoela ezer gehiago esaterik. San Ferminak hasi genituen Herriko Tabernako debekuekin, ez da? Bai, barruko zein kanpoko egitaragoa debekatu dietela, labakoei ere mehatxo egin diete, oseak estreno handia egin du. Eta ikusten duzuenez, bada zer aldarrikatu eta zer ospatu ere bai. Guztiok desiatzen ditugun San Fermin horiek bizitzeko. Gora San Fermin!